Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara gaurkoan Gipuzkoa aldera etorri gara eta hementxe gaude Irunen, bertan alde batetik Ola Sagardotegian Iñaki Bengoetxearekin egonen gara eta berak kontatuko digu nola bukatzen ari den txotx denboraldia eta pixka bat sagastietan eta lanean nola dabiltzan. Eta ondotik sindikatuaren atala izanen dugu eta gurekin Iñaki Goenaga izanen da, bera Gipuzkoako OENBA sindikatuko lehendakaria, eta balorazio bat egingo digu pixka bat nola dagoen sektorea eta itxaropenik baden etorkizunari begira. Saioaren hasieran esan bezala hementxe gaude, Irungo Meaka auzoko Ola Sagardotegian eta gurekin Iñaki Bengoetxea nagusia dugu eta Iñaki, hementxe ez, sagardotegi denboraldia antzindua eta horten zorionez, iazkoekin alderatuz, beste denboraldi bat izan dugu eta pixo batzuk eguzu balorazio bat pixo bat nola ikusten duzun denboraldia. Denboraldia badu aurrea, bukaeran gaude, baina izan politia izan du da. Lehengo urteko aldian eta aurrekoan tristur hori pixa joan zaigu. Animature egin da, bolaraka jendia, eta nahiko ondo. Berriz emateko pixa beldurtuela, baina nahiko ondo guaz, eta hortan segitzen badugu, temporada politia. Hori da ez, ikusten zen ez, pixo bat sagardozaleok gogori bat zela ez, azkenean urte pare bat txarrak izatu dire eta urtean sagardotegira etortzeko normaltasun erlatibo batean etortzeko jatera eta sagardo dastatzera eta grin hori jendea asaitzen ez. Bazen grin hori eta gogo hori bazen, zertikan jendea pixat sagardo egarri zagon, egarri festa dena zegoen, orduan kultura, pentsatu sagardu batin dena jondila, orduan aurten bueltatu gabixat, berzo afaria, eta gero heldu bukaeran beste hainikoak, eta pixkat dena zen blokeatuta, geldituta, orduan nahiko poliki jonda, eta hori mestien lani uste mai uste konten. Zuek ere sagardo gileek egiten dituzue baduzu zuen elkarte ere, baduzu ere zuen bilerek ere egiten dituzue, ez dakit ze eskuartean zer duzue, dagoena baloratu duzue ongi, zer berririk jartzeko asma duzue edo nola ikustu duzu etorkizuna? Berriak ez dakit, zarra berri izaten dugu askotan eta berriz hori lanian usteko gogoa dugu, usten getxusten lanian, zertien, gabetiko izatik itxitak egatu ginen, esan genuen bezala, begaraian, eta, poliki bentsa, jendien normaltzen ari gara, esten ukertzen gehiago eta, bizi poza pixat usten getxusten. Behar bada egoera horrek ekarri zuen sagardoa botilan gehiago edatea, edo ohitura gutxiago zuenak ohitura hori hartzea, ikusten duzu zuek ere hori? Behar bada sagardoa bera botiletan tirada handiago dula? Botilan jendea da, nahiko ondo, hori pixkortu da aldi hori, baina beste txotxeko giru hau eta hori ere falta zen. Oain udaran berriz bueltatzen den, oesten hastu zen, eta txotx giru hau, botella giru hau bueltatzen bada, eta igualde jakola bero zeitzen dute, hori launtza ondila da. Igualde jena. Hor badakigu ere Euskal Sagardoa ez, jatorri deitura edo jatorri izendapena hor dagoela, izen handi bat, atzetikan lan handia eta kalitatearen adierazlea. Hori ere konsumitzaileentzat ezinbestekoa ez, berme bat ematen du, ziurtasun bat ematen du, eta azkenean prezio bat ez, badakigu atzetikan dagoen lana edo dagoen kalitatea ordaindu behar dela ez, konsumitzailea jarri behar gara, gauza honak ordaindu behar direla, eta hori jakina da ez, arrela behar dula ez. Nik uste, baina arte kontzientzia zegoen hortako,
markatu. Baina oain ematen du pixka kontzientziatzen nahi dela jendia, eta poliki bagoazela baloratzen kalitatea. Guk aurten aparte dakagu ekologikoan dena, eta horre denak eman gaitu salida pixkat, ez? Eta jendea ikusten nahi da, eta baloratzen nahi da pixkat, eta nik uste poliki hor jongoela. Bai, oro ardana garestitu da, bai lehen gaiak, orokorki ekoizpenerako berdiren lehen gaiak garestitu dire, baina baita ere azkenean produktua bera, ez? Garbi dago, sagardoaren kasuan ere gorakeda bat izan du, salmenta prezioan, eta momentuetara egokitutako gorakada izan du dela, eta aski justifikatu ez. Bai, azkenian pixkanaka denak sartu gorko dugu hor martxa hortan, eta poliki baloratzen. Nahi badugu baserritarrei sagarrare baloratu, azkenien produktu finalak gora joan behar du. Eta hortikan, etorko da bere bidea egiten. Bai, sagardotegian zuek izaten duzuen maiatza ondarrean ez, justu launta hontan bertso afari bat ez. Urtero itxura oain arte bintzat, COVID-a zaparte, egin izan duzuena eta urtera ingo duzuena ez. Bai, aurten ingo dugu kantu afaria. Honde urtien ziruni, 2 urte egin gabe eta bankako geldu die. Eta, beraiekin bukatuko du kantu afarian, eta nik uste dena martxa honin bukatzia. Eta hori espero dut, aurtengo temporada bentsat hola botatzia. Udara zetortzen dut. Hori da, txotx denboraldiari amaiera ezin hobea emateko, orduan kantu afaria, eta jendeari animatu ez, pixka bat oraindik despistatu xamar zebilena, oraindik launtarte, maiatzako 28 ez, doritzen da, aukera dula bertara ditu, eta izen emateko, derreserbaiteko ez. Bai, hori da, azkenia jendeak azkeneko txampa batzui gustatzen dut, eta nahi badut horri, badut tokia eta aukera ere, bai. Bai, sagastia, bestetikan sagardotegi barruan gaude, txotxetik sagardo edatea edo botillatik sagardo edatea gustatzen zaigu, baina horretarako sagarra behar ditugu, ez? Eta sagarra izateko, sagastian lan handia izaten da, ez dakit maiatza ondarro hontan zer nolako udaberria indu sagastiarentzat? Udaberria hona indu, aukeran lehorrezko dihoa guain, baina nahiko hona indu. Arbola daude nahiko gastatuta lehen gurtia, izan sagardo pila bat egin genuen, eta nau gehiagik preokupatzen, aurten, sagarra inbertunak guk ere bai, inbertugu, baina gutxi izango dugu denak. Sagastia gauduta daude pixkat eta hori kostako da. Baina ondo heldu da, lorea eta udaberria lehorra lehen zautena, ondo joan da. Bai, betiko borroka hori ez, sagarrondo hau era badakigu, urte bat haitzoni izaten dula, besteak askarragoa, eta, zu sehatu izan duzera ere ez, mila modutera edo sagardo gileak saiatzen zarete, sagastietan zozer egiten, baina ematen du naturak edo indar gehiago dula. Naturak gubino indar gehiago. Hor, biztan dago nire pixan aspertu nahiz. Urtero emanda kendu, azkenia arbola erreiten da, gastatu egiten dago bezala, eta beste modu batea, aurten gutxixio, da aurten gehixio. Lore bakanketa hori asko launduko horreke, asko den urtien probatan azegea, pixka bat kentzen, baina demorak egutziko gotio, polik. Eta, hor daude sagastiak, ez? Sagasti zarra dena betiko arbola dugu, urtea pasatzen dire, horiek gure gisara geroz da zarragoak, eta, atzetik sagasti gaztia, behar bada beste baritate batzukin landatua, edo beste patroi batekin, beste modu batera, pixu bat horrek hori hartzen, ez? Bai, horrek hori hartzen nahi geha. Azken batian, berak egutziko bat jo. Ni betiko sagastian apustu iten dut, batut gazteak era berrikoak, baina betiko sagastien apostu iten dut, eta hor segin nahi dut. Bakio produzio general bat nahi behar duna, beste forma bat esegi behar duna. Baina bi aukera daude produzioko hona dienak. Nor bera ikusi behar du, ze terreno txuen, mekanizablia txuen, oestien hain mekanizabliak. Ezan ardiekin manejatzen nahi zudaran, eta urte guzian saste arbola handi ditut. Mekanizazioarena teknologia aurreratua da asko azken urteetan, eta sagarra biltzeko, mekanizatzeko aukera da. Baina horretarako behar duzu, landaketa proposaina izan, lursail bereziagoak, edo zein lekutara ez dire moldatzen, ez makina? Ez, mekanizabli behar duzu lurrak eta aldiotan badie honak batzu puxketa batzu. Beste asko dago, oandik eskuak aletu behar duna. Eta eskulan aletu behar tokian, ni arbol frankon aldenago, nahiz da badagon
beste modu ere jartzeko eta batut batzuk. Eta bi aukerak probatu behar die eta nor bere ikusi behar du nola ibili. Barietate aldetikan, patroi aldetikan, zugia azkenean sagarrak aukeratzeko orduan sagardorako, tamaina hartu duzu, ez? Badakizu ze sagardo mota nahi duzun egin, eta horretarako ze barietate behar diren, ez? Garbi duzu, ez? Ze barietatekin hobekio, moldatzen zaren, o nahiago dituzun, ez? Bai, aurten bi kupelin ditut, bi barietateko, bat urte bitxikila eta batzuluakin, eta beste bat erretzila eta urdin sagarrakin. Hor daude, nahi duna gustatu, eta ni nire proba egiten dut, eta gutxi gora bera badakit, gazia bino geza pixate sartu bertula. Bai, eta azkenean zuen hildoa, zuk markatzen duzun hildoa, garbi izan ezkero, hori saiatzen zera bilatzen, ez? Sagardo guztiak ez dira berdinak? Ez, eta batzuek behaute azkarrago etorri eta bestiak erosio, orduan pixate mezklaile bilatu berdi. Bai. Eta hortako lan egin behar da, sagaztitan join behar da, eta, bagoaz, poli-poliki. Bai. Zuen sektorea, sagardotegiaren sektorea, sektore bada betitik indarra izan duena, noski gizarte osoan bezala gora berakin, egoeraren arabera, baina lehen sektore ikusita ez, nekazari eta beltzantzaren sektorea, gero honen gara enba sindikatuko Gipuzkoako lehendakariarekin, Iñaki Goenagararekin, baina pixkot pena ematen du, ez? Pena ematen du lehen sektoreak pairatzen nahi duen egoera, benetan tristia, ez? Bai. Beti baserretarrak eta nekazariak beti negarra zaitzen gara, baina oaingo hau negarra baino gehiago da. Osea, agortzen egitu pazientziak eta bizimoduak eta denak, orduan segitzen badu negola lasaion, hau bukatu ingo dela. Bai. Edo asko bentza bai. Bai. Iñaki, espero dugu txotx denboraldia behar den bezala bukatzea, eta berriz ere udako parten ere hola sagardotegian beste tankera batean jarraitzen duzue martxan, noski otorduak eta ostatua eta dena ireki izaten duzue, leku pare gabea da, atari polit horrekin, baina ongi etortzen da pixkat txip aldaketa hori, eta berriz heldu den denboralderi begira indarrak hartzeko. Eskerrik asko? Bai, zueri eta nahi zuen arte. Kambio esaten bezala, bestaldea etorko gara, eta izango da, eta aukera izango du jendeak, nahi du nahi. Horrela izan da dira, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude, eta gurekin oraingoan Iñaki Goenaga dugu, bera Gipuzkoako enba sindikatuko lehendakaria, eta Iñaki, hementxe gaude, denbora udo pasatzen da, maiatza aski aurrera baduiela, eta poliki-poliki uda begira. Ez dakite zuek sindikatutik pixka bat, ze aipatzen aldugu, nola doa udaberria edo zer dugu aipatzeko? Udaberria, beste urtebetez lan zailak dauzkagu basarri munduan. Asko igotzen ari zaizkigu oraindikan gastuak, ez da gelditzen, igoera, eta lehen ez gaina gero eta gero zailtasun gehiago. Bai, hori da, bestela ere, zuek beti izan zarete profesional honak, zuen lana ongi betetzen duzue, zuen eskuan dagoen ongi egiten duzue, baina, zuen eskutatik kanpo dagoen zenbait gauza eskautzen dira. Ez da, horre badago lege garrantzitsu batez, elikadura katearen edo legea, hori aplikatu ezkero, gauza beste ikuspegi bat hartuko luke behar bada ez. Bai, guk hori izaten dugu, legea bera aprobatua dago, onartua dago, baina gelditzen dena martxan jartzea. Eta ez dugu ikusten, biharko egunean martxan jarriko danik. Esan behar da, Euskal Gobernuak behatoki bat berak antolatzeko asmoa duela eta datorren astean egiten duela behatoki horren aurkezpena. Hortik daukagu esperantza pixka bat, behatoki horrek datuak dian bezala azaltzen ditun, eta gure egiten duen lan horren
etekina, behar dugun etekina, lortzen dugun Euskal Gobernuak egin nahi duen behatoki horren ondorioz. Bai, azken finean, produktuak, nekazari eta abeltzainak produktu ezberdinak ekoizten dituzue, kalitatezkoak, eta bai behar bada prezioak goratu direla zuentzako prezioak, baina ez du zerikusirik, zuen sakeletik ateratzen den eta sartzen den prezio desberdintasun hori gorakada baten eta berza ez du zerikusirik, ez? Ez, leheno esan duten bezala, gastuak igotzen ari dira, hori ez da gelditzen, gastuak igotzea, batik bat, pentsuak, gasoila eta elektrizitatea asko igotzen dizkigu, eta gure elikagaian balioa, badijoa igotzen, baina atzetik hangoaz. Atzetik hangoaz, eta nik esango nuke, ez dela guk kostatzen zaigunan araberako prezioa. Prezioa igotzen ari dela batik bat, haragietan eta esnetan, faltatzen hasi dalako elikagaia. Haragia eta esnea faltatzen hasi da. Bai. Elikagai horiek, bai haragia eta esnea faltatzearena, garbia dago ez, behar bada izanen da, batzuri kontuak ez zaizki ateratzen, batzuk utziko dute, batzuk esate duten egut gutxiago ekoiztu, edo zein da arrazoi printzipalena? Haragi gaiakin, ikusi da lehengo urtean, pentsuan gastua asko igozanean, jende batek gizendegi batzuk, txekorrak ez dituztela sartu gizentzea. Orduan, gizendegietan txekor gutxiago dago, hiltzeko. Eta esnearen kasuan, berdina, gastuak igo dianean, egunerako likidazioa behar dugu, eta atzeneko 6-8 hilabetean, behi asko hilda. Hilda, materia kendu da, behi hori, gastuak ordaintzeko dirua behar zelako. Orduan horrek ekartzen du, esne produzioa jaisten ari dela. Eta baita ere pixka bat esneko baiekin jarraituaz, azkenean hazienda batekigu emateko kalitatea, produktu emateko, bazkatu behar da, eta bazka hori ez da izaten nahikoa, askotan etxe inguruan dagoen, suertatzen da, kanpotikan zenbait bazka ekartzea. Eta kasu horretan ere, alde batetik ez dakigu prezioak nola izanen dire, eta beste gauza da izango ote den ere, ez? Bai, gure kasuan minen, Gipuzkoan, etxealde txikiak eta baserri txikia ditugu, daukagun ganaduaren konformidadean, eta kanpotikan ekarri behar izaten ditugu urteko ganaduantzako elikagaiak. Forrajeak eta bati bat artoa ez. Eta momentu honetan, zuk aitatu duzun bezala, ez dakigu izango degun ere elikagaiek artoa momentu honetan ez digu inork agintzen izango danik. Prezioak aparte utzita. Prezioak. Eta, Gipuzkoan artoa asko sartzen da, eta beste forrajeak ere, alpapa eta oloa eta beste forraje batzuk sartzen dira, eta momentu honetan ez dakigu nahikoa izango dugun. Nahikoa ze preziotan, eta azkenean dioguna ez, behiak jatera ematekorik ez baldin badugu, nekez emanen dute esnea behar dena, eta ez dakigu zer heldu zegun, ez behar bada goendikan ez gara konstiente, zuek abeltzainak gehiago, baina konsumitzaileok gizarte orokorki bizitzen edo pairatzen ari zareten egoera benetan zer den, ez? Krisi gogor bada eta ez dakigula nola bukatuko den, ez? Krisi gogorra da eta epe labur batean, 2-3 hilabetean ez dakigu gure ganadua, gure behiak eta txekorrak elikatzen segitzeko modurik izango dugun ez dugun, o behar bezala elikatuko ditugun. Eta behar bezala ez baldin baditugu elikatzen, gure txekorrak eta gure esne behiak, haiek ematen duten etekina ere, murriztu egingo da. Eta horrek ekarriko du lehenez gaina, esnearen eta haragiaren falta.
Bai, bueno, zeu abeltzaina zaitugu, baina baita ere sindikatuan, sindikatuan Gipuzkoan lehendakari, ez dakit sindikatuaren ikuspegitik begitatuta, zer irtenbide du honek, nun estutzen alduzue edo zer da, zer egiterik badago? Bueno, momentu hontan bizitzen ari gean hau ikusita, administrazioan laguntza, laburrean, hori dakagu, lehen urtean ere onartu zitzaizkigun laguntza batzuk, naiz eta oraindik danak ez ditugun jaso, eta aurtengo urterako ere badauzkagu laguntza batzuk ja martxan jarrita, naiz foru aldunditik eta naiz ministeritzatik, eta Euskal Gobernutikan ere beste laguntza bat ateratzeko, publikatzekotan daude. Orduan, esperantza pixka bat bizia irauteko laguntza hori, baina hori garbi daukagu aurrera bidako soluzioa ez dela laguntzetatik bizitza. Gu bizi nahi duguna da elikagaiak ematen diguten diru etekinetik. Eta diru etekin hori izateko salmentetan prezioak igo beharra daude. Ni badakit ez dela oso popularra hori esatea, baina gure bizi modua aurrera segitu behar baldin badu eta baserriak Gipuzkoan aurrera segitu behar baldin badu, guk ateratzen ditugun elikagaiak prezio hobeak egin behar dituzte. Bai, eta hor bestetik ere, badakigu sektorea behin uzten duenak ez, etxalde bat izten dena esneko behien ikuilu bat uzten duena, hori ez dela voltatuko ez, eta horren adibidea dugu, zakitez, 25-30 urtetan, leheno ziren baserritatik, Nafarroaren kasuan adibidez, izugarri pila jaitsi direla eta jaisten doazen horiek, ez direla voltatzen ez? Ez, guk hemen inguruan ikusten duguna binen hori da. Nik ez dakit, gainentzean, Europan ze gertatuko da, baina hemen Euskal Herrian gertatzen dena, beste irtenbide batzuk badaude bizimodua antolatzeko, eta behin baserria utzi eta industrian lanean haste baldin bada bat, berriz ez da ura bueltatzen. Eta horrek ekartzen ditun, galera guztiak. Elikagaiak ez sortzetik aparte, inguru giroa zikintzea, belardiak eta danak basoak sasi bihurtzea, eta ez dakit, zuk esan duzun bezala, hemengo gizartea konturatzen den zer datorren ez, bide honetatik segitze baldin badugu. Badakigu, lehen esan dugu ez, hazienda jan behar dula, bazka behar dula, eta zenbait herrietan da lekuetan izaten dire bazkalekoak ez. Horri esker, bolada bat, hazienda mendian oten dela, eta ongi etortzen direnak. Ez dakit, adibidez, Aralarren kasuan ere, ez dakit ze aipatzeko dugu, nola dago gaia? Aralarren kasuan, hori urteetako historio bat da, horre daukagun burruka bat, mankomunidadea, Aralar osatzen duten mankomunidadea eta ganaduzalen artean, aste honetan ere, prentsa aurreko bat ematea egokitu zaigu, bere mankomunidadea osatzen dute, Goierri aldeko mendijabeen udaletxek, eta beraien artean tirabadia dauzkate mankomunidadean foru aldundiekin eta ganaduzaleekin egin hande batean, eta horko gora berak gertatzen dira, atzenean baserritarrak eta ganaduzaleak ordaindutzea tokatzen zaigu. Polemika handi bat eta danak entzuten duena bideak edo pistena da, baina hori bakarrik ez da. Guk eskatzen duguna bordeta edo txaboleta bideak egitea, baita ere mendia zaintzeko debrozeak eta txunguketak egitea, eta txabola horiek egokitzea 2022 urtera. Zergatik, mendia zaindu beharra dagola eta kontuin beharra dagola hori dano dakigu, baina ez gea kontuatzen, orain dela 60 urte egite zan bezala, orain ez dagoela egitek.
beste errestasun batzuk behar ditugula eta beste egokitzen batzuk behar ditugula. Ganaduzaleak eta baserritarrak are igotzen dianak. Eta hori, zenbait jendek ez du horrela ikusten. Nahi dute, folklore bezala, garai batean bezala, manduaken eta bizkarka karretuan ibiltzea hango hartzaileak eta ganaduzaleak. Nahiko lan bada ez, nahiko korapilo askatzeko, eta beti esaten dugun ez, espero du gauzak hobetzen joatea, azkenean zuen beharra, nekazari eta abeltzainen beharra denok dugu, eta hemendikan hilabete batzutera berriz ere egoteko aukera dugun, eta gauzak hobetu diren, edo behintzat pixkot espentza hori bada ez, gauzak pixkot baretu direla, zuek nekazari eta abeltzainak ekoizten dituzuen prezioak merezi duten prezioa ere hartu dutela, eta azkenean zuentzako arnasgune bat izan dadila, baina arnasgune bat ez momenturako, baizik eta etorkizunerako. Animo Iñaki, eta eskerrik asko ez, zalpenen guzti hauek emateagatik. Bai, zu izan bezala animoa behar dugu, eta animoa daukagulako segitzen da, nahiz eta sektorean etxipena handia egon, baina egun batean gauzak ez dira zuriti beltzea pasatzen, eta datorren urtean egoera hobia izango dugulakoan, eta gizartea ere pixkanaka kontzientziatzen jungo gelakoan, gu burro kontan segitzeko prest gaude. Bai, eskerrik asko, gizan. Bai, berdin. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.